Bueno, Elena, nobedadekin gatoz, aurten ere, bakizu astero ostiraletan, naiz irraten izaten gara, gure elkarteako sozialekin, konbertsazio oso politak egiten ditugu, elkarrizketa txiki bat egiten dugu, eta bukaeran, naiz irratiko agenda komentatzen dugu. Agenda horretan, asteburu horretan egongo diren ematekitaldia aipatzen ditugu, elkarte promozio pixkat egiteko. Aste horretan gertatuko direna gehien bat. Hori, gehien bat egiten dugu, rekopilazio bat. Eta aukera eman digute, elkarteen ahotsa ere izateko ez da agenda horretan. Ze azkenean entzulegoai asko ze interesgarriagoa da, zuzenean elkarteak beraien ekintzak azaltzen baldin badituzte, eta orduan naiz irratiko lankideak eta lagunak eskaini digutenez aukera hori, gure elkartei ere zabaluko diegu. Hori da, gure elkarteen presentzia gero eta handiagoa izango da agenda horretan, eta beraien ahotsa jarriko dugu. Horregatik aukera emango digu elkartei. Eta nola kudeatuko dugu, Jon Andersek, gaur, ahotsa bialtzea, nola jasoko genuke audio hori? Zakarrogun audioak bidaltzen badakigu, ez da? WhatsApp zenbaki badaukagu, bai? Egia esan oso horreza dala hartzen dezu, grabatzen dezu mezu bat, horrela, bla, eta bialtzen duzu, eta audioa hor dago. Hori da, gure gogorrean, irrati eguna hartzen duten bezala aukera zabaldu dugu, audioa bidaltzeko erreserba bat egiteko, beraz, elkarteek baldin badaukate, asteburu horretan zerbait promozionatzeko, publizitatzeko, zerbait aipatzeko. Ez bakarrik astebukaretan. Hori da. Astetan zehar, ostiraletik ostiralera, hor gertatuko litzaieken aktibitateak, elkarteak gorde dezakete. Naiz irratiko agenda deitu dugun espazioa. Eta erreserba egin dute, espazio hori okupatu dezakete, eta gero guri WhatsApp bidez bialdu dute oso modu horrez batean, eta esango digu nola bialdu duten guri, ze formatotan, bai? Formato libre izan daitek ere bai. Zen mezua audioa besterik ez da. Baina eredu bezala, akaso elkartei laguntza bezala eskaini dezakeguna da, nola egin beharko litzateken, edo eredu bezala aukera bat eskaini. Oso laburrak izan behar dute, ez? Bai, ez dira 5 minutuko gauza bat, pentsa, hau da, bialtzen den mezu bat, eta hots ezberdinekin agertuko dena. Nola ingo duke, bea? Lehenengo gauza da, hitz egiten duenaren bere burua aurkeztu. Hori da, nor den, eta ze elkartetik datorren. Hori da. Jon Ander Galarraga, Gipuzkoa Kutxa Solidarioko. Eta gero, urrengo mezua edo jarraipen bezala, kontatu nahi duen edo ekintza horren deskribapena. Oso garrantzitsua. Ez dakize bilera, ez dakize ekimen, jaialdi... Zer, non eta noiz izatea, ez da? Argi geratu da. Hori da. Eta gero, azken puntua bezala, entzulegoari kinu bat egin eta gonbidatu beraiek eskaintzen duten aktibitate horretan parte hartzera. Eta horrela, 3 puntu hauekin oso modu. Orduan, bere burua aurkeztu, zer elkartekoa dan, zer izango danaren deskribapena, eta azkeneko keinu hori ere landu. Eta horrekin, grabatutako mezu hori biali, eta listo. Gu jasoko dugu, eta naiz irratira joaten garenean, begira, gaurko agendan daukaguna, begira, elkarte horretatik audio bat bialdu dugu. Ea zer esaten digun, player emango dugu, eta elkarteen ahotsa zuzenen entzungo da naiz irratian. Eta horri ere emango diogu, alden ibilbiderik handiena. Beste agendetan, aukera balin badaukagu erabiltzeko, ahalik eta edo sare sozialetan ere saiatuko gara erabiltzen. Bikain.